Kaixo, gu LH5 mailako ikasleak gara eta hilabete honetan Oianaren ekosistema sakona gaztetzea tokatu zen. Horren barnean, lursaroa dago. Oianeko biodibertsitatea oso altua da. Eta baietan dagoen ura, ur geza da. Orain, Oianean dagoen arazoa salduko dizue. Oianak dekon arazoa deforestazioa da. Hau da, zuhaitza mozten ari dira. Zuhaitzek karbono dioxidoa zurgatzen dute eta oxigenoa botatzen dute, baina mozten baditugu hau ez da gertatzen, beraz oxigeno gabe geldituko gineatik. Gainera, animaliak beraien bizilekoa galduko zuen. Tropikal leizea aurki ditzakegu Oianean, bero asko eta euri asko egiten. Bizidunen barnean landareak daude. Landareak fotosintesiaren bidez elikatzen dira. Fotosintesia holan gertatzen da. Lehenengo ur eta gatz mineralak zuzaitetik zurgatzen dituzte. Hau da, izerdi landu gabea. Eta gero, ostetaraino garraiatzen dute. Ostetan klorofilarekin nastatzen dira. Eta orduan gastrukaketa gertatzen da eguzkiaren izpiez laguntzez. Karbono dioxidoa hartzen dute eta oxigenoa kanporatzen dute. Baina gauean eguzkiaren izpirik ez dagoenez hori ez da gertatzen. Eta hori gertatu eta gero izerdi landua kanporatzen dute. Orain landaren ugalketa salduko dizue. Oianeko landareak loredunak direnez hasien bitartez ugaltzen dira. Adibidez, bromelia, hibizkoa edo orkidea. Orain, animalietan zentratuko gara. Animalien barnean erlaxok daude. Eta erlaxoan barnean espezie desberdinetakoak daude. Eta dira, bat arrabaritza da. Hemen pantera ikusten da. Eta pantera guakamaioari jaten du, edo harrapatzen dio hobeto esan da, elikatzeko. Eta guakamaioa kaltetuta ateratzen da. Eta beste erlazioa da, inurri ostoebak itzailea, hemen ikusten dena, landarearen ostoari karraskatzen diola, eta orduan, zatitzu horiek onddoak deskonposatzen dute, eta ura eta gatz mineralak bihurtzen dituzte. Horrela, landarerentzat ona da. Espezie desberdinetako erlazio honi mutualismoa deitzen. Animaliak ugalketa egiten dute, bibiparo edo biparoen bidez. Oianean bibiparoak izan daitezke. Armadilloa, hartza, txinpantzea edo gorila. Orain obiparoak izan daitezke, inorri ostoebak itzaileak, txoriak edo anakonda. Animalien elikadura hiru modutara izan alda. Belarjalea, adibidez, baraskiloa, arabijalea, adibidez, pantera eta orojalea, adibidez, guakamailo. Orain, elikadurak eta azalduko dizuegu. Arabijalea, adibidez pantera, orojalei jaten dira, adibidez guakamailo. Guakamaioa belarjalei jaten dio, adibidez, baraskilo. Baraskiloa landarei jaten dio, adibidez, zuhaitze. Onddoak, animali edo landare bat izan, ura eta gatz mineralak bihurtzen dituzte. Hau da, landaren elikagaia. Gure aurkezpena espero dugu zuen gustoko izana eta honi esker asko ikastea.